Guztira, Urola Erdiko 117 lagun eta 76 eragile 10 hilabetez lanean datozen 5 urteetako ibilbide horria marrazteko. Funtsean, eskualdea eraldatzeko. Emaitza, elkarrekin Urola Erdia eraldatzen 2022-2027 plan estrategikoa. Bertan, 2022 eta 2027 artean lortu beharreko erronka eta helburuak zehaztu dira. Baita horiek lortzeko jorratu beharreko lanlerroak eta ekintza konkretuak ere. Lanketa hori egiteko, iraurgi berritzenen eragile sarearen baitan egituratzen diren parte hartze guneak erabili dira. Hala, prozesuan zehar izaera naiz eremu ezberdinetako eragile sozioekonomikoek parte hartu dute. Besteak beste, eskualdeko udalek, enpresek, ekintzaileek, ikastetxeek, merkataritza elkarteek eta enplegu naiz turismo eragileek. Prozesua 3 fase desberdinetan antolatu da. Lehenengoan, diagnosi fasean, lansaio desberdinak antolatu ziren sektoreka, baita adituekin elkarrizketa desberdinak egin ere. Hortik, eskualdeko egungo argazkia atera zen. Bigarren fasean, formulazio estrategikoaren fasean hain zuzen, 2 saio kolektibo egin ziren, eragile desberdinetako ordezkariak elkarrekin nahastuta, helburu, lanlerro eta ekintza zehatzak definitzeko, eta azkenik, planaren edapen eta jarraipenerako bide orria ere diseinatu da. Prozesu honen helburu nagusile eskualdea erakargarri izeteko biriek irikitzi izen da, eta hortan jardun dugu atzenengo 8-10 hilabeteko lanketa hontan. Prozesu hau elkarlanin indeu. Prozesu oso parte hartzaile izen da, eragile pile batek parte hartu debe, eta prozesu honen arrakastipenetan izangoa, behin da proiektuek definidu ditugunak alkarrekin bateak garatzen baldin baitugu. Oso interesgarrixe eta aberazgarrixe. Askotan kostau itea, bakoitzek geure lekotik eta geure bulegotik ertetzie eta denboria hartzie, pentsatzeko. Eta egixe da oso gizarte eta mundu oso aldakorrin bizi gehala eta incertidumbre askokin, esango nukenik. Baina, iruditzezak geldiun berdala, pentsaun berdala, aurrera behire ze erronka, lehenengo diagnostiko bat egin dugu, orduan diagnostikoei nola gauden ikusi, eta aurrera behire ze erronka dauzkeun, elkarlanien konpartitzie. Geuk pentsauleik edeu gauze bat, udaletxetik adibidez, ni zinegotzi bezala, baina, enpresa, hezkuntza eta enplegu, eta beste eragile desberdinen ikuspuntu eukite, iruditzezat aurrea eta erronkai hobeto emango xaula irten bidea. Nik uste, eta nire kasun instituzio udalai dagokionez, prozesu hau nolaitean emango nioke garrantzile, prozesu hau elkarrekin egitiek garrantzia ondile dake, egite da erronkie danona dala, bakoitze da honekutik, instituziotik, enpresa, hezkuntza, arlo desberdinak eta elkarlanien prozesuek garatziek garrantzia ondile dake hasiera-hasieratik danok honen parte izetikin, eta danon artien lortuko deulako herrile, eskualdie, erakargarrile, jasangarrile eta egokile eraldatzia. Esperientzixe oso erazgarrixe ala esango nukenik, eta gixo inberkeinu zela ere esango nuke. Gu olako fortuan da, pixket ohitute gaude, baina beti esango dugu enpresa mundutik gatozenak, elkarlan hori ja aspalditik egiten, eta hor, badauko esperientzia hori pixket lan dute. Baina hori, nolako dinamikakin, nolako hausnarketakin, beste eragileekin, hezkuntza, turismo, udaletxiek eta beste hemen dauden beste eragiletanakin bakoitzen realidadie ikuste deunin, bai puntua mankomun batzuk jartzen jeula elkarlanin, eta hoxe egin dertute, oin gauden hemen bailarako eskualdeko hausnarketa hontan aurre ateatzeko nik uste oso erabilgarrixe izango ala, eta nik uste oso ondo edala funtzionatzen, eta aurrengo bileratako gogukin izango nuke, oso guztua. Esperientzia oso ona, ez da? Horre elkar lana egiten duzunean ikusten duzu pertsona bakotzak eta entitate bakotzak, enpresa bakotza dekoen potentzialtasun hori, bebai,
eta aritzeko era eta elkar ezagutzen gara, helburuak konpartitzen dugu naiz eta desberdinak izan, eta era berean helburuak horiek eraikitzen dugu modu berdinean, eta aukera hori eukitzea, eta bakotzak entzutia bebai bestei, eta bebai zuke aipatzea zukteko zuzen erronkak entidade moduan edo sektore moduan, beti zoragarriz da, ezta, eta ona izaten da. Bueno, nik uste baiet, zolako prozesu danak bideratze bela elkarrez hautzie eta elkarrez hautzikin aukera berriek edo lantzeko bide emate bela. Nik uste eta prozesu oso ona izeten nahi dela hau, badaude beste batzuk arlokare eiten nahi geanak, eta uste oso garrantzitsu dela olako prozesukin jarraitzia. Jo, nik uste, idea horgi berritzenen plangintza estrategiko honi eite dion ekarpen hortaz aparte, ez? Nolabait gure ikuspegitik ekarri dezakegun hortaz aparte, sortzen dien kontaktuei emate nik garrantzia ondile. Ze askotan geure egunerokotasunien, geure buleguen, geure burbujan sartzea eta geure egunerokotasun horrek jan egite gaitu, eta holako dinamikak pertsona ezberdinek, eragile ezberdinek juntatziek beti sortze ditu iniziatiba berriek, ekimen berriek, pertsona berriek ezautzie, eta hori oso aberazgarria da gure etorkizune eta gure lantzen ari sektore horiek proiektu berriek generatzeko eta hobetzen juteko prozesu guzti horiek. Jo, niretza balioan dagoena da, hainbeste jende desberdina elkartu eskualderi buruz hitz egitea. Ze etorriko, behintzat etorri da reflexio bat, eta niretzat hori hasteko oso importantea da. Ze etorriko da, etorri behar duna, ez dakit, egia esateko ez dakit zegirtengo da, baina behintzat pentsa egin dugu, reflexio egin dugu, konpartu egin dugu elkarrekin ze beharra dauka arlo bakoitza, orduan niretzat hori oso importantie da. Aberazgarri da eskualdeko eragile desberdinek elkartzie, azkenien ni nator hezkuntza arlotiken, baina gizartia idan bezala aldatzen, guk gure ikasliek presta behar ditugu eskualdeko etorkizuneako. Orduan, elkartzie eragile desberdinek nun ze behar dauden eskualdien, noa nahi dan jun, bakoitzen ze behar ikuste ditun. Azkenean, aberazgarri da baita guretzako, jakiteko gure ikasle hauek, amendigen 5 urtea edo eskualdien bizikoien eragile hauek, ikasle hauek bertako biztale izango delako, talentu ikukoenak, lan irangoienak, behaiek izango eskualde hau aurre atakoenak. Orduan, aberazgarri da danok elkartu eta aman komunin idea jarri eta aurre atatzea, nik uste oso aberazgarri da eskualdintza. Guztira, plan estrategikoan 6 helburu nagusi jaso dira. Eskualde egitura izaera landu eta eragileen arteko lankidetza indartu, azpiegituren sistema indartu, jarduera ekonomikoa babestu, sortu eta eraberritu, eskualdeko hezkuntza prestakuntza sistema indartu, transizio ekologikoa bultzatu, enplegu duin eta kalitatezkoaren oinarriak sendotzen jarraitu. Helburu horiek lortzeko diseinatu diren ekintza guztiak 19 lanlerro desberdinetan bildu dira. Planean definitu diren lehenengo 3 lanlerroetan, Urola Erdiko udalerri ezberdinen arteko kohesioa lantzea beharrezkoa izango dela esplizitatu da. Eskualde izaera sortu batetik, eskualdearen garapen sozioekonomikoan ikuspegi amankomuna izateko, eta bestetik, ondo posizionatuta egoteko bai Gipuzkoa eta bai Euskal Autonomia Erkidego mailan inbertsioak erakartzerakoan. Gainera, eragile sozioekonomiko ezberdinen arteko lankidetza dinamika indartzen jarraitu nahi da. Horrek, besteak beste, berrikuntza testuinguru bat garatzeko balioko baitu. Eragile ezberdinekin egindako lansaioetan, sarritan aipatu da errepide sarea naiz garraio publikoa hobetzeko beharra. Ildo horretatik, eskualdeko herritar naiz eragile sozioekonomiko ezberdinek eskura duten mugikortasun sarea hobetzeko hainbat ekintza definitu dira.
Era berean, herritarrek eskualdez kanpo kokatzen diren osasun zentroen menpekotasuna ere azaleratu zuten. Horrela, osasun arloan, herritarrek osasun zerbitzuen inguruan dituzten beharretan sakontzea da xede. Egun, eskaintzen den lehen arreta zerbitzua hobetze aldera. Horrela, osasun arloan, herritarrek osasun zerbitzuen inguruan dituzten beharretan sakontzea adostu da. Turismoaren alorrean, Urola Erdiak dituen baliabide naturalak eta ondarea kontuan hartuta, eskaintza turistiko indartsua egituratzea klabetzat jo da prozesuan. Horretarako turismoko plan estrategiko bat garatu eta zehaztea aurreikusi delari. Lehenengo pausoa, Iraurgi Berritzen Garapen Agentziako beste eremu batzuetan bezalaxe, turismo gunea sortzea izango da. Hori izango da, ekintza guztien garapenerako iturburua, eta bertatik jarriko dira eskaintza egituratuko duen plana egiteko oinarriak eta une oro euskararen presentzia bermatuta egoteko neurriak. Bestalde, industria eta turismo eragileen arteko lankidetza aukera posibleak jorratuko dira. Tokiko ekonomiari dagokionez, egun gero eta gehiago dira errelebo faltagatik aurrera egiteko zailtasunak dituzten merkataritza establezimentuak, eraikuntza gremioak edota lehen sektoreko ustiategiak. Gainera, kontsumitzaileen erosketa ohituretan eman den aldaketa gaineratzen badugu, tokiko merkataritza eskaintza murriztea eta enplegu galera dira emaitza. Egoera horri aurre egiteko plan estrategikoan ekintza desberdinak jaso dira. Merkataritza eta ostalaritzari dagokionez digitalizaziorako urratsak ematen jarraitu eta sektorearen profesionalizatze ikuspegitik prestakuntza eskaintza hobetzearen beharra jaso da planean. Ekintzailetza alorrean, ekintzailetza kultura bera sustatu eta ikusgarria egin nahi da. Errentagarriak diren eskualdatze prozesuak laguntzea, ekintzailetza teknologikoa sustatzeko aukerak aztertzea, eta ekintzailetza sustatzeko espazio berriak sortzea esplizitatu diren beharren artean. Tokiko kontsumoa eta elikagaien ekoizpenaren inguruan beste lanlerro bat definitu da. Eskualdean tokiko ekoizpena naiz tokiko kontsumoa indartzea klabea dela ulertu delako ikuspegi kolektibotik. Sektorearen profesionalizazioa landu nahi da. Alde batetik, azoka lekuak erabairritzeko aukerak landuko dira eta azokak sustatzeko ekintzak bideratuko dira besteak beste sentsibilizazioa lantzekoak. Bestetik, Urola Erdiko elikagai katearekin lankidetzan, tokiko elikagaien ekoizpena indartzeko ekintzak diseinatuko dira. Ostalaritzan adibidez, tokiko ekoizleen produktuak erabiltzera bideratutako ekintzak landuko dira. Hezkuntza markoan, eskualdeko hezkuntza prestakuntza sistema indartzeko hainbat lanildo adostu dira. Etorkizunean gizarteak izango dituen erronkei erantzuteko kontestuak sortu eta hezkuntza eta tokiko beste eragile sozioekonomikoen harremanak indartzera bideratutako espazioak sortzea klabetzat jo da prozesuan. Ildo beretik, eskualdeko ehun sozioekonomikoak dituen beharren arabera egokitutako prestakuntza garatzea lehenetsi da. Unibertsitatearen presentziaren inguruan, inguruko unibertsitateekin elkarlana sustatzea garrantzitsua dela adostu da, eskaintza aukera berriak antzemateko. Plan estrategikoaren beste helburu nagusi bat, eskualde bezala trantsizio ekologikoa bultzatzea da. Eskualdeko industria eta negozioek trantsizio ekologikoaren beharraz sentsibilizatzea da lehenengo pausoa. Horretarako, sentsibilizazio espazioak sortuko dira. Era berean, adituekin negozio eredu ezberdinen inguruan hausnartuko da, eta bide batez aplikazio aukera desberdinak aztertu. Azkenik, energia efizientzia eta energia berriztagarrien erabilera sustatzeko programa desberdinak lantzearen beharra ere azaleratu da. Kalitatezko enpleguan oinarritutako garapen sozioekonomikoa ere sustatuko da, eta bi generoen laneratze aukera parekidea bermatuko duten ekintzak diseinatuko dira. Azkenik, bazterkeria egoeran dauden pertsonen integrazioa eta laneratze duina erraztuko duten jarduera eta baliabide desberdinen inguruko lanketa ere egingo da. Ibilbide horria marrazuta lanari ekitea besterik ez da falta. 5 urte, 6 helburu nagusi eta 19 lanlerro. Eskualdeko eragile desberdinek elkarlanean lantzeko.